Ongi etorri txekile bakarrizketara, onkixin erronka letika entzuten ari zaleten lagunentzako, eta onkixin siberuako launentako, zemuz zaudete, zemuz konfinamendua, gustora ez da noski baiet, zeren berrogei urte inguru do berrogei urte baino gehiago aldi baituzu, gustora gaude etxean, ez esan gezurrik, hombre, horren dela bilabete zer egiten genuen lanetik atera, eta etxean mantitan sofa horren, etzan da hor mantitarekin kebat baten moduan hor jartzen ginen, eta telesail guztiak jaten genituen, bai HBO-koak, bai Netflix-ekoak, horregoten ginen nam, nam, arratsaldero, eta ez ginen ez da etxetik atera zen orduan, ze aizeate kejatzen gustora gaude eta etxean, eta badakizu ez zertarako balio duen konfinamendu honek, etxeko armarioak txukuntzeko, eta ostras, badakizu ez zer topatu dudan, armarioietan gure gazte denborako altxorrik ederrenak, bat nola ez. Marradun kamisetak bai, ostras! Honekin kaleti joaten ginen, eta Son Goku bezala Super Saiyan bihurtzen ginen, kaleko gaiztoenak ginen, eta gero nola ez! Zer aurkitu duteren, gure altxorrik ederrena, hori bai gure bihotzetan sartuta dagoen arropa bat, ez dakidala nola hori ez dugun euskal kulturaren barruan sartu otsagabiko dantzekin batera, eta zer da? Gure belaunaldiko jendea txandaladiraz originala ematen genuen belaunaldikoak ginen bai, eta txandal originala ez bazenuen ezinen euskalduna, eta nola ez txandal originalen kremaiera irekita eman behar zenuen noski, zen irekita ematen bazenuen orduan zertzinen ezkerra bertzalekoa bai, eta horrela joaten ginen kaletik Mikel Goñi baino arruago, eta orain txandaladiraz originala berriz modan jarri da koronavirusarekin, bai konfinamendu garaian mundu guztiari da etxeko txandaladira sajartzen bai, baina ugazte denborako arropa zan, eta gero nola ez zer topatu dut nere gazte denborako armairuan. Zer erabiltzen genuen guk ere, motxila altuz bai, hauzela mendira joateko, baina guk zertarako ematen genuen alde zarrera joateko, errikora geisteko, eta zertarako zen motxila hau, mendira joateko zen, baina guk zertarako erabiltzen genuen pankartak emateko bai, eta mosketoia sartu behar den lekuan zer ematen genuen prezintoa. Eta gure gazte denboran ere, naiz eta ondartzara juna buztuak amabostarratxaldeko lauetan, zeo zapatekin joan, joaten ginen ondartzara, mendiko botak Salomon bai, horrekin joaten ginen, naiz eta kiskila bila joan ere jode baina, eta gero neskak zuek zer erabiltzen zenuten, berrogei urte inguru baldin baduzko zute, zuen gazte denboran buruko zinta bai, eta ia horrela moztuta bai, kuter batekin gogoratzen zeate, eta gero badakizuen nola bereizten den gure belaunaldiko jendea, berrogei urte inguruko jendea, gu ezitu gare lako horrela hitz egiten, guai del Paraguai, Effective Wonder, agur jugur, a tope con la cope, que nivel Maribel, no pasa nada, tenemos arconada eta ETB Bilboko Telebista bai, eta gero ere, gure belaunaldiko jendea, asko sufritu duen jendea izan da, gure belaunaldiko jendeak. Jakin eta bizi izan du txikitatik sufritzen badakizu zergatik gu supositorioen belaunaldikoa ginelako bai, eta hori zertzen gaztetxoentzako, oraintxe esango dizue, hori zen egunen batean erdi gaixo baldin bat zaudenero etzinela ikastolara joan, Harako batean ama etorrita zaten zizun. Jon, ahotik ez bada, ipurtzulotik sartuko dizut, eta etzen edukazio txarrezko esaldi bat, zertzan, halako batean zure bak hemen heldu, ba, bere gainean jarri hemen, eta supositorioa sartzen hasten zen ipurtitik, baina hori etzin joan aurrera, zergatik supositorioa zagolako, hotza, zergatik zen non egoten ziren supositorioan, frigorifikoan azkeneko baldan bai, eta ikusten zenuen hor zure ama, txetak, eta zuk jode da ma, botan nutela, edo zerbait ostia hori ez doa lagurrera, eta azkenean zure amak nozilla nola zuen erosten, zer egiten zuen
eta zumba barrura sartzen zizun zu supositorioa, eta zu ateratzen zine pasiotik korrika, zubietako joaldun bat bezala, dolon, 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 sufritzen eta sufritzen bai, hori izan da gure belaunaldiko jendea. Eta bukatzeko, kontxeju bat, ez egin gazteak nik ben gaztetan egin nuen bezala, kriston mozkorrarekin etxeran injoan, eta terraza bat ikusi nuen area sartu, ez den, aizu barkatu, jarriak jalimotxo bat, aizu barkatu, aldintzak emetik haun etxe partikular bat dela, bale? Bueno, jende, ba hautsi izan da dena, onki bilki, sarri hartio, eta izan zizte utxa, baina ni, hobeki, aioo!